Ni 13 urtekin hasi nintzen. Ne bizitzen etxe azpilen, San Juandeko pabelloin hasi ginen. Nik 16 urte nauzken. Famik zan orduen. Fabricación y montaje de maquinaria industrial de cocina. Ni hasi nintzean 35 bat urtekin. 58 urte ozazpi. Eta honea, undizioa. Etian izin, motzak. Lehengo 3 urte zean San Juan Geo landeta. Danea 45 urte. Oso gustatzen, oso enpresa familiarra zan orduan. Hemen dana ibilidian langileak gehienak, familiarra, o anatia, o dana hortatik, dana sozialare bateko. Aita sortzaileetako bazan, baina nik ez nuen inoiz espero izan da. Berak ere, behar da nahi bai, baina espero ez, izan diken bukatuko nuela, eta bueno. Gu berez hemen garek, Itxorda, Antxilteta, Neanaia, Amu, ni, Jose Maia Arezabalaga, Calderon, Pello, Isidoro. Orduan patazutzeko makina, etizan bati bat. Patazutzeko makina, eta gero zabatzuk ari akoplatzen zeskon azeso jo batzuk, kortadorie, batidora. Heladora, batidora, envasadora, de todo. Inkluso zerbait produktu emate egiten berri atatzen baldin mazan, geu probatzek edu leheneko. Patata pregitu, imenozie patata pregitu egin, dana geu. Ikisire bai lanien. Lanien nik antxe ikisi nuen. Propagandi egiten duen. Propagandie Espainia guztire. Guk herri guztietako izenak ikisi gitu. Oine, provintzio batekuk eta hori hangu da. Danak ikisi gitu. Azten patezuen orduan, eta hemen, hostielen, 5.000 pezakoa. 5.000 pesetas. Hamenetan talarri gorbin dene tiru iztezen. Baina guztoko lana nuen, Bai. Beti ikisten da geho informatika asunto horire guztaitezat. Azizien, uhorra, ez dela, eta guztaiten. Bueltatzea, pixket, azera, oatzea bueltatzea, zatu, hau de aldaketie gertau dela. Hau ja, beste mundu bada hau. Osa, gauza egitezin, lasaiago, izimorure lasaiu zen. Aldaketa, bai, mekanizo baldin bileiat, makina berriegeta, aldaketa desentie. Gehienanik jarduntu gau ezan, abrillentadoria, bolakin. Makinei zartuta makinei, gure garaian tornu, nire giliun fresadora, esku harrapozu nahi eta geldi bintzen makinei betzazazu zenbat inderzauken. Leheno viaje hartetzen zen, Sevilla joan eta etorri eta astebete tardatzen zenuen. Oin Londrestik buelta Chicago eta handi buelta Mexikotik eta 3 gune egiten zu. Zuerte izan dut, nire bizilen lanik guztua jarrutia. Oin munduko 100 herrialde ezberdinetan lan egiten dugu, 8 filial eta 5 edo 6 delegazioekin. Baina bai, egia da, 60 desente dira. Importantea da jarraipena. Historian zehar izan da bezala, bertakoen alaba eta seme asko eta asko gaude hemen. Ez gu bio bakarrik. Etxean ilusio gehiagorekin ikuste hartzituzula gauzak eta motivazio handiagoarekin, baina baita ere responsabilitate edo ardura gehiagorekin baita ere. Erronka handietakoa da, etxetik kanpo ditugunak indarrean eta tentsioan eta posik mantentzea. Hoxe da, erronka handienetako bat. Esan duen bezala, 60 urteko historia hori eraikitzen jarraitzeko gehien bat.